Aurra nintzenean ze liburu maite nuen. Aurra nintzenean liburu gutxi genuen. Hogei mendea zen, eta liburutegirik ere ez genuen Gipuzkoako Ordizia jaioterrian. Beraz, liburuak baino gehiago komikiak izaten genituen, eta halako historia nagusien, ez dakit, Julio Verne edo Salgari edo klasikoen laburpenak izaten genituen marrazkiekin. Beraz, Oietxek, Genoveva de Brabante dena gaztelaniaz genuen, eta gero ja haur denboran bostak, Los Cinco zirenak gaztelaniaz orduan, Enid Blytonenak oso gogoko nituen, asko gozatzen nuen. Hiru adjetibo ni deskribatzeko. Benetan zaila, lan polita bazait personaiak deskribatzea. Ez dakit entzulea izan daiteken adjetibo bat. Gustatzen zait batez ere persona nagusiei entzutea. Haien historiak, haien memoria, haien kantuak, gero nire liburuetan sartzeko edo besterik gabe ikasteko. Beraz, entzule ona izan daiteken. Eta hala baldin bada ikusle ere bai, ezta? Ohartzen naiz, eskoletan zer gertatzen den, ez dakite nagusiok ere ze keinuak ditugun. Esango nuke idazle izateko ikusle ona, begirale ona izan behar dela. Eta idazle ona izateko batez ere irakurle ona izan behar da. Nahiko nuke irakurle ona izan, asko irakurtzen dut, idatzi baino askoz denbora gehiago pasatzen dut irakurtzen. Liburuak baliagarriak dira. Bukatu behar omen dut esaldi hori. Liburuak baliagarriak dira, norbaitek esan zuen liburuak 100 egoko hegaztiak direla. Gustatzen zaizkite enarak asko maite ditut. Nola etortzen zaizkigun Afrikatik eta nola joaten diren Afrikara, hegaldi luzeetan. Behar bada, liburua baliagarria dira bidaiak egiteko urrutira, hurbilera, eta batez ere norberaren barrukaldera. Zer gorrotu dudan idazle gisa, amaiera zoriontsuegiak behar bada. Uste dut, liburu honek behar dutela azukrea, gozoa, baina gatza ere bai. Azukrea eta gatza ez baldin badute, nekez izango dira liburu honak. Norekin igaroko nuken egun bat, behar bada Pipi, aukeratuko nituzke Pipi Kantzaluze, bere bihurrikariengatik, eta Pinotxo, uste dute personaia izugarri ederrak direla, eta haiekin igaroko nuke benetako abentura bat. Idazten ari naizen bitartean ez dute ezer jaten edo edaten infusioren bat, kaferen bat. Behar bada, aipatuko nuke nire lumak edaten duena, nire luma tarteka bete bar izaten du tintontzian, eta orain utzi dago, gero tinta turkesarekin beteko dut, eta honekin saiatuko naiz nire historioak idazten. Horixe, behar bada tinta aipatuko nuke, tinta eta papera oso gogoko ditut. Liburu guztiak, naiz eta gero ordenagailura pasa, eskuz idazten ditut. Zein den oraindik ere idatziko nuken idatzi ez dudan historia. Ni beste adjetibo bat bururatzen zait, inbidiosoa naiz erabatekoan. Batez ere irakurtzen dudanean gauza liburu zoragarriren bat, pentsatzen, nik idatzi izan banu hau, ezta? Urrutira joan gabe, Daniel Penaken Otsoaren begia, L'Œil du Loup, frantsesez, liburu zoragarria da. Nik idatzi izan ditut, ni liluratu noten historiak. Adibidez, korri idatzi nuen hain zuzen ere Gambiatik etorri zen Joro, izeneko mutil bat, mutil puska ezagutu nuelako, patera batean etorri zen Kanarietara eta haren historia isladatu nuen,
zerean liburuan, eta orain behar bada film bilakatuko da. Etorkizuneko aurrei gehien gustatuko zaizkien historiak. Uste dute, funtsean gizakia ez dela aldatu. Aldatu dira bizimoduak, bidaiatzeko moduak, baina funtsean gustatzen zaigun norbaitek belarrira historia bat kontatzea. Gauez, gaixorik gaudenean kantu bat kantatzea. Behar horiek importantea dira. Norbaiten presentzia eta liburu bat azkenean norbait falta baldin badugu, nolabaiteko ordezkoa dira. Zein superbotere nahiko nuken, behar bada denboraren makina, denboran atzera eta aurrera egiteko aukera izatea. Imaginatzea nola bizi ziren kobazuloetan gure aurrekoak, ezta? Nola aldatu den mundua, nolakoa zen aldaketa klimatikoaren aurretik, glaziarrak, benetako glaziarrak, eta mundua, ezta? Beste erabateko mundua, oso urruti ez dagoena, baina asko aldatu da azken urteotan nik neuk bizi izan dut hori, ezta? Telebistari gabe bizi ginen, liburutegia aipatu dut, baina beste historia batean izan gara lekuko eta protagonista, ezta?